eta Matixa Zapaburuak kale jira! Aurrera, txirri, mirri eta txiribiton nazkaltea kale jira bi! Tira, trikitraka trikitroneko zomorro guztiak etorri zarete. Kategoriako omenaldi bat merezitut, omenaldi bero-beroa. Eh? Omenaldia? Tururu! Deno. Baina, ze? Dena korrela? Baina, ez dira zuen txalo egin behar? Ez duzue kakusai itzela aklamatu behar? Kaka! Ze injustizia! Ez dago eskubiderik! Ondarri bira noa! Merezitako omenaldia egin diogu Tximaluzen azkante horri. Horitxe, omenaldi otzoza, isostua, haupa, irun katapu! Opelaz, txiribiton, babolio! Horain duk ez duke zeregin batere lanik eginez, eta dagoeneko iserri patxetan nago, lotxala behalakoa! Ale. Atera denok zapiak, meserez. No! Atera zapiak, hasi gaitezen kantuan eta dantzan, eta honela egingo dugu garoraz izerritan. Iufa! Mi, mi, so, mi, re, re. Mi, mi, so, mi, re, re. Mi,
bizkotxo ez da txatxua, baizik alamitate hutsa. Hopfa la biru la birulera, hopfa la biru la birula. Hopfa la biru la birulera, hopfa la biru la birula. Hopfa la biru la birulera, hopfa la biru la birula. Hopfa la biru la birulera, hopfa la biru la birula. Xente, mi xente potente, babarro un kiloter, ditian dut de repente. Hene mi xente, adixki den xudur, akorda biltzatente. Irregarretako za, xelebreke dietan, ikia jahaldara, gure xelebrea. Aristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita duk ere. Turutanik jotzen dut. Chorizoa, eta viva tortilla! ¡Oh! ¡Arracha unión, José Ramón! ¡Unai! ¡Chincho y biliai! ¡Ser moduis, María Jesús! ¡Mi rieta, chiribitón! Hau, portaera trajetxa, hau, jokabide desegoki, hau, edukazio falta. Baina, oso majoa gaituk, majoa, oso jatorrak ez da txilbiton. Nahikoa, tira, nahikoa, bale, tira. Ja, Neronek erakutsiko dizuet zer den edukazio ona. Ikusi eta ikasi. Begira. Tok. Aurrera. La politesse. Arratxaldeon laguno, kaixo denoi. Zer modu zaudete, ondo? Ikuste? Orain, zuen txanda, mirri eta txikriton. Ea. Tok. Aurrera. Aurrera! Sartzeko esan dizuet, kontxo! Ba, horrein, guk ez daukiagu sartzeko gogori, afastidiarse! Mirri eta txilibiton! Zatozte ona bere ala dida! Izta zueatea arr! Bena, txirrizpio hi oso edukatua izango aiz, baina
sargento txuskero ematen duk. Ba, lasai egon, neurri zorrotzat hartuko ditutetan. Begira, berehala gaur hasteko edukazio onaren nazio arteko eguna antolatuko du. Kakusain! Edukazionaren nazioarteko eguna ondatzera etorri haiz, ez da? Ba ez duk lortuko! Beraz, oa atearen ostera eta sartu behar den bezala! Kontxo! Wow! Tok, tok, tok! Aurrera! Osondo. Etorri, Kaixo! Tira, nahikoa, ospa! Alde mendik! Baina, txiri! Korroska da zistrin baten gatik desterratuko nauzu! Bat ez! Bi korroska da izan dira, eta gainera, edukazio onaren nazioarteko egunean! Oh! Miri, txiribiton, ea, zenbat korroska da botatzen ditu nik egunero, eh? Eta esan egia, zenbat puzker botatzen ditut egunero. Eta zenbat kokoteko astintzen ditut egunero. Ikusten txirri kalamidade hutsa izan aiz beti eta ezin altzu bidali, ba, geltokitik, ez, Euskal Herritik, ze Europatik bidaliko hau! Alde! Europatik! Tok. Aurrera. Alde. Miri, pocholo. Ojo, ¿eh? De puturru de fuá. Zeusain azkagarria. Hau nire maleta da, potolo, nire maleta txarra bira. Ikusten ze zerrikotea izen. Gutxienez galtzontzilo garbi batzuk eraman beharko dituzke, ba ezpadan. Alferrik ari zara, ni galtzontzilo zikinak erabiltzen ditut bakarri. Mira, alde. Agur, kakazarra. Agur. Ahora.
ez da joateko modua. Ez dago, ez du ideri. Opelaz txirri, pasatu egin naiz, eh? Irundik kanpora bihaltzea, Gipuzkoatik kanpora bihaltzea, Euskal Herritik kanpora bihaltzea, baina Europatik, jopelaz, jopelaz. Tira, tira, akaso gogorregia izan hau? Bai, Tira, tira, ondo da, txiribiton, arrazoi daukak. Begira, da torrela berriro ere kakusain, berarekin itzegin nahi dut eta. Ha! Kakusain! Jope! Kakusain! Lehenengo joateko eta hori etortzeko! Dago eskubiderik, eh? Lehenengo joateko eta hori etortzeko! Baina ez da hori kontua dira, eh? Gotekon, enorteko! Jolín, está bien, eh? Ea, ator, Kakusain. Seguru reflexio sakona egin duala, ez da? Intxortara! Adiskideak, gauza bat esango dizue. Hemendik aurrera, geltokian, korroskada bat egiten duena, Europatik ez, unibertsotik bidaliko dut. Gurezen? Bai, baina, tortolikan jakina! Eta xalto ez da korrika, tortolika, tortolika. Mantxu biltzen ere badaki, txiko zoki, txiko zoki. Askotan xalto ez da korrika, tortolika, tortolika. Mantxu biltzen ere badaki, txiko zoki, txiko zoki. Amerikara, Afrikara, tortolika gainea joan edo nora. Askotan xalto ez da korrika, tortolika, tortolika. Txibiltzen ere badaki, txingo zoki, txingo zoki. Askotan salto ez da korrika, tortolika, tortolika. Mantxibiltzen ere badaki, txingo zoki, txingo zoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan salto ez da korrika, tortolika, tortolika. Mantxibiltzen ere badaki, txingo zoki, txingo zoki. Salto esta corrija, tortolica, tortolica. Mancho mi cene me va de aquí, chicos aquí, chicos aquí. Esan orduko kaizu emunon, esan urtuko dugu Napoleon. Askota salto ez da korrika, tortolika, tortolika. Mantxu biltzen ere badaki, txiko zoki, txiko zoki. Ze tontoak zareten. Aizak,
Ikusai, ez di alden ezer esan, baina oso dotoreago, Ba, bai, txirri, ia, zugezain, hortera. Ba, azken puntua falta zaik, azken ukitua. Ukitu perla, azken perla. Ago pixka bat. Hauix. No! Kaka! Baina zik kaka hau! Utzi niri, utzi niri! Oso estilista, estil osoa naiz eta! Kaka eta rekaka! Baina, baina... Baina, honek, atzua! Txilibitonen ekarpena! Rekaka! Dira, kakusain, gaizki hasi gatuk, aldrebez. Baina, egoera honek badu bere erremedioa. Zaudete. Milezke. Begira denok. Txapela polita, Dotorea, Txistera polita benetan. Entzun dut. Txapela hau, nire birraitonak nire aitonari eman zion. Aitonak aitari eman zion. Eta aitak niri. Eta nik hiri emango diat, kakusain. Baina, lehendabizi erakutsiko diat nola erabili behar den. Begira. Dotore, prestu, elegante. Batxane! Kuadrilla, guazen emendik, guazen mak! Tira, kanpola roxa txotxolo horren ideia agian ez da hain txarra, baina ez dut beltza jantziko. Gaur txistera zuria jantziko dut horrela behingoagatik Edurne zuri emango dut. La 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 Orai bai! Orai bai, bai! Orai! Ixo! Orai aurkitu dut bai! Txirrerena, birraitonarena omen zen bai. Baina hau, nire tatatataraitonaren txapela da. Kakakakakusain jaungi arena. Ai, ea. Ale, hop. Zein ongi nagoen orain joe, haizu. Ai.
No problem, no problem. Berriro hasiko naiz. Ea. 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 Joe, joe, zarautzeko turista ematen dut, eta zarautzeko turista, igual, iguala, hemen txe, como dios, eh? Kabin zotz, eh? Aize korronte galanta da bil geltoki nazkante honetan. Ai, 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 ai. Ai, ai. Triki traka, triki tron, triki traka, triki tron. Ay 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 ay. Aizue, Tximaluzen azkan teoria azkenean kapelik gabe gelditu da, ez da? Zuek ez diezu esan Barrabaskeria guk egin ditugunik, ez da? Oso ederki! Olakotan ez dira olakoak esan behar, ez da ez ere esan behar. Bestela, deno bihurtuko zineteke, salatari kontakatilu! Contact, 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 shall I?
patetikan korroska. Bestetik errena, kantzontzilori gabe, oean barrena. Kantzontzilori gabe, oean barrena. Garparlanda jota, ke hor da bilgizona, lehen pasilloa jota, gero komuna. Uste nuen hau zalanik nere moño nala, zantzen hasi nahiza ez da horren ona. Barkatu mozkorran torre eta barkatu atxona, mozkorran etorre eta barkatu atxona. Sangre, zeitza deiten? Hemen euskal kantak rap, rap, rapeatzen. Euskal kantak? Hoi ez teke euskal kanta mote. Baina itxukoek, zer dan euskal kanta? Bat, bi, iru, lau. Bara, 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 Urte pasatzen denak enaliota, jende hasi dela dantzatzen sarrita. Baitik usteko du, ikolta ere lako rekuntzo pero, lakunera lera. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Iba du. Torrionea, torrionea. Hau kanta bai. Euskal kantare bai, baina benetako euskal kanta ez da hau, eh? Nola zuen ez dakiz ez da? Ta zer da ba? Euskal kanta? Atentzion! Aitxu ondo, eh? Ba, adibidez. Nere aitak amari gona gorria ekarri. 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 Itxibaz, ike? Txorre txizkila gandei garen ari da. Txilore joia. Euskal kanta, aotera, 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 euskal kanta. Hama begira zazu leiotik plazara, ni bezelako rikan plazan baiotera. Hama begira zazu leiotik plazara, Ni bezela korika, plazan baiotera, plazan baiotera, plazan baiotera. Ama begira zazu leiotik plazara,
ni bezelako rikan plazan baiote da, baiote da. Hau omen da, hau omen da, hau omen da, hau omen da benetako euskal kanta. Gaur merezitako oporrak hartuko ditugu. Jesus, Trikitraka, Hondarribia, Hondarribia, Hawaii. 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 Zurtean ibiliko gara. Eta gero, hondartzan eguzki hartuko dugu. Aizue, aizue, aizue. Eta, zueko oporretara joaten bazarete, gu nor zainduko gaitu, Pamela Andersonek, Pamela Andersonek, señoria baitu, hori bai, ahi bala, Matisa, arrazoi dute, ezin ditugu aitona monak bakarrik uzti. Lasai, Pepito, segundutxo bat. Pentsatu eta bilatu, Pamela. Listo! Txiribiton maiordomoa. Iru, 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 iru. Aleluia! Txiribiton maiordomoa. Maiordomoa. Tira, tira, gogorarazi telefonoa, mesedez? Bai, oso errazada. Errepikatu zuen irekin, Errixia. Iru, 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 okei. Sei. Sei, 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 sei. Tonto aixan da beti eta tonto aixan da baitu koden. Aixe musika politia. Pamela Anderson. Alo, alo, txiribiton maiordomoa. Libre zaude aiton amon gazte eta jator batzuk zailtzeko? Eta zenbat kobratzen duzu? Ze pasada! Baina tira, kontratatuta zaude txiribiton maiordomoa. Kontaktatu jatzen. Wow! Ze mutiko politia. Hau ez dun Pamela Anderson, asko jota, pomelo trakiston. Ba, se politata, se pocholoa. Tira, tira, tira. Se maiordomo estudiosoa da nabaitu. Bai, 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 bai. Txiribiton maiordomoa,
Marchelón, Amona Marchelón, Chiribitón, Mayordomoa, Chiribitón, Mayordomoa, Aitona Marchelón, Aitona Marchelón, Chiribitón, Mayordomoa, Chiribitón, Mayordomoa, Matisa, Matisa, Chiribitón, Chiribitón, Mayordomoa, Matisa. Uy, xoko, kolon! Alde egin behar dugu bestela egazkinak alde egingo digu. Bai! Txiribiton mayordomoa, egarria zeukeat. Bakizue, hainera urdu hontan beti hona izatea piskateatia. Bestela, resekua izatea baita hori, resekua. Mamai, hor da guetan jomeni da ez darriko lakarra pizka batentzeko. Ai, eskerrik asko, mayordomua. Ana, ana. Oixo, indik, doktorea, doktorea. Segi importante hori. Oixo, ondo. Txiribito, mayordomua. Gozea. Jesus, gizona. Ai, mai, mai. Oin, eberriz gozea. Emen alako xulua zaukenat. Eiko, ara. Ez tomate daizki. Ezkia, tartiak ondo betetzeko golena. Oida, tira zua gizon horrek daukana. Ai, gaztetan eagakua zen, bai. Txiribiton mayordomua, askuria zeukete mentxe, mi izkarrian. Bitizan izan dike beti, gaztizan eti neuke behiten jo. Askuria, ostu horre izena, bera xio. Askuria izaten baitu. Eskerzia goizena, eskuiziago txiribiton, horre xio, bortxe, horre dinor, oi. Delikatezen, maburi, delikatezen. Ai, bai ustoa. Txiribiton mayordomoa, egundoko beroa zaukeat. Oh, egundoko beroa zaukeat. Zer zan dituzu? Berua! Bizkorrego! Ixo estuta, redatu, no, ixo estuta. Atzaz! Ez bai ez dagoz, eh? Atzaz! Txiribiton mayordomua, pipi! Bai, pipi! Ordu ontan benin tokatzen zainetan. Maskuria, noizean behin, iman behar zaio pate pixka bat maskuriari. Gure adinean bat esen ezten da. Iskutatu ondo, ondo iskutatu. Hori zer izkretzioa. Hori zurruta da, eh? Itxikanila. Eskerrik asko. Segi. Aula zaitua, gizona aula zaitua. Eskerpuiten baita, oi. Txiribiton mayordomoa. Txiribiton, txiribiton, txiribiton. Popo. Popo. Eskire saltan zeinu bankaka esaten. Mai, modernoa baina. Modernoa ez da gero bila finoliz, aizik finoliz. Ai, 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 ai,
Da. Lasai gabiko alaik, Batxelon, lasai. Bai, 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 xabela, ondo libratu dinago. Txiribiton! Aspertuta geude gizona, zerbait egin behar diau. Espinineo, trekineo, raftineo. Arri jasotzin, edo idiprobin. Ya. Besua gora, izkuita, horreta, eta makur, oi, gauza erreza, gintxona. Eskua gora, izkuita, eskerreta, eta makur. Berriro, etorrido una lexua gozi. Ay, Txiribiton maior lomoa, urgente! Ez gaude baina ondo, ez ditugu babeste munduko gauzarik egin ba. Txiribiton maior lomoa, meriendatzeko ordua du. Oixe, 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 txokolatia nahi deu txurruak irraña txurruak. Txurro, txurroa, go. Bai, bai, bai. Aderra txurroa. Ja, bizkor, bizkor. Ana, ana. Churro. Oye, ma. Ay. Ay, ele. Ay. Se lo echa. ¡Ave María Purísima! ¡No, sin petardo concedida! ¡Ya se ha hueco que me... ¡Aloha! ¿Qué? ¿Se río, chiribitones? Vale, chiribito mayor domo, ¡ah! ¡Esto habría tú! ¡Ven, tengo que enseñar tu cabrón! ¡Saco te dirá la ambulancia! ¡No, chiribito! Zer, txiribiton, dera ondo! Bai! Ai, jakina! Amona Martxelon eta aitona Martxelonek sekulako tabarra emango zizuten, ez da? Bai, batzuetan nekosoak dira. Gogaikarriak eta aspergarriak! Tira, ba ez dago arazorik! Honolulutik aspirina ikaragarri batzuk ekarri ditugu. Matixa! Pixagra, gora sasoia eta indarra, eta kabo tabarra! Pilulatxo, ban hartu! Pilulatxo ban hartuta, 20 urte bezala izango dituzte! Bai!
Zizan, zatu. Gokosua galdia, karri, karri txiribita. Ba. Wow! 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 Bixarra! Era bat gaztetu nau, gaitona! Manire, bai, amona! Txirri eta mirrilea bixatu berdi, asko puztuko jatak. Horize! Agur politiak! Oatxe mamizka! Oatxe! Eta txirri eta mirri datozen bitartean, gu, erriz erri, jairik jai, plazaz plaza, erriz erri, jairik jai, eta beti, altza Felipe, trulalai! Basatoxak, basatoxak, goiko kaletik beko kalera. Basatoxak, basatoxak, goiko kaletik zezenak. La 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 la. Felipe, tu la lai, tu la lai, tu la lai, alza Felipe, tu la lai.